2006-a doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitateko Historia Modernoan, eta tesian aztertu zituen Gipuzkoako itsas ekonomiaren interes gatazkak 16-17 mendetan zehar. Anbaola ikerketatzaileko zuzendaria da, eta aurtengo martxotik Euskal Itsas Museoaren zuzendaria. Gero, iaz liburu bat zituen eta komunitate zientifikoan onespen handia izan duen liburua. Euskal Herria itsastarra San Juan Baleontzitikan begira. Pasadan astean bertan, Donibane Loitzuneko eta Ziburuko elkarteak Ohorezko korsaio izendatu zuen xabe, eta korsaio eta, zuetako gehieno gaurten da, entzuna izango dezu ez, lau haizetarata oskotu den bosgarren mendeurrena. Tira, guke nahi izan dugu gaur, gizakiok itxaso zabalari edo muga jarri genezkion karira edo bosgarren mendeurren karira, historialari honek, testuinguru historiko batean, pixka kokatzea, markotan ezagutzea, gure herriak edo, ekarpen egin baldin batzion, lehen mundu biraren abentura hori. Orduzkoekin Xabier, alderdik, eta gero kartetxoa izango duzue galderak edo komentazio hemen. Eskerrik asko, aukera emateatik, aukera emateatik. Eta, guztia bera hasi dugu, bera esatu bezala, okaz kangunen pixkat, lehen mundu biraren gertakari horretan, euskaldunek izan zuten arte, edo gitzik zuten ekarpen horien nola haineko orokortasun batzuen edo gai orokor batzuen aitan dut. Baina horretan sartu horretan, nik uste, eta pixka baitan edo ondoren batera erantzunak eta duteko aukera bada, nahi dut baita ere pixka, polemika pixka, zuen artean pixka piztu, eta aurrena gogoetu atxo batzuek inen dituzkek gainean izatu horretik. Badakizute, elkarren buruturiko mundu bira horren, lehen mundu bira horren, bostokaren teurrenean betetizan daudela. Mundu bira hori bila bostuk da emeretzian hasi eta bila bostuk da hogeita bidean amaitu zen, beraz, justu gotxea duten izan nola bidai. Baita ere, prensan eta ikusiko zuten, baita ere, oroitzapen honen inguruan badaudela zenbait arazo, eta badaudela zenbait gatazkak, zenbait gora dela, ez? Batetik entzuko zenuten, aneta hemen, irakurreko zenuten aneta hemen, kano benetan, gure mugetan kanpo, ezaguna da, ezaguna bat bada, nahikoa dugu orsari hori lan hartu iztaldea, eta aldetzia zein izan zan, den eritziz, itzuli hori egintzuna, eta dudi gabe esango zuten, Magaien, eta, galberdin dioz, inglese galtzen baino zuela duzu eteretik. Horan, ez dute, ez da ezaguna, izena ezaguna ere ez da. Eta behar duzpet, behen interpretazioa dituzte. Beste digan baita ere, gure herrian baita ere, mundu bira horren oroitzapenan inguruan ere sortu da gatazka bat. Zer oroitu dela, oroitzapen egin beran da, esan da egin behar, merezi aldu, esan du mezi, batez ere, bila larun eta madiko Amerikaren aurkikuntza horren bosgarren mendeurren horren inguruan hainbat
gora bera piztu da, tira, estatuak hori erabilizulago, bere burua inartzeko, aldarrikatzeko, eta horren duzti ekarri zuten gara, ikuspuntu batzuen aldetikan, ekarri zuen hipotesi estapalista horien aurkako ikuspuntuak piztarazi zituen, eta hor gatazkak izan zian, eta nik uste, orduan sortutako arren ondorioak iritsi zegoela baitaren gaur egunea, beste posturgaren horren honen ari da. Dana badandik, hau, arazo hauek hor da bezala kontu hori izan da, nik bai nahi dute nire ikuspegi biografikotik nahi dute olako azalpentsu bat bota aurrea iteko bitu. Nik izatez, zuk esan zuzela, zauztarra naiz. Eta zauztarra baina aldezarreko naiz, baina. Naiz, aldezarreko etxe batian jarri nintzen, eta nik nea monan itxian, zuzen, eta nik nea mona egiten zuten, bere egin bere tonare hori txeotan jarri ziela, eta baina, nik ezagutu mundua, itxotan espak, eta analiak, eta mutil zarra, eta eskazartila bat, eta basarriak kale basarriak, eta ulertu dezagun da, zertaz egin. Eta hor nik ezagutu mundua esan, bildurrez osatutako mundu bat, eta oso mundu murriztu bat. Alegia, den tokia zintzan oso murriztua zan, eta zan, galtzaile mundu bat, azkenean, behar moduan zogatik zan, nola gerra galdu zuten, bere garaian, eta gui tokatu zuen mundua da, galtzaile mundu bat, eta oso murriztu bat. Hori zan, itxian jaso duna. Eta gehori, gure itxak dut diretan, dana lehen gondak, hau gaitu nahuan, hau gaitu nahuan, nea fizikioan egalen nahi, lehenko kotuzarra ganako fizikioa, hor piztuztea baita ere, amona egin, izeba zarra egin, eta beste egin, hor piztuztea ere baita ere, fizikio hori, nire zuen. Eta asintza baita ere, etxeko bastarrak diatzen, eta alde ere, nik topatu ditu, txertzoela papelak, eta gauzak zarrak, lehenko papel zarrak, eta batzuek denbara botak, denbara botak, eta antzan, nire gaiek hartu, eta haustartian egin, eta maneretan, azterretzen nahiak, eta zehar, eta nik berekin asintzan olako saltzakitan. Eta nire gauzak topatzen ditu. Eta topatzen ditu izenak, eta gauzak, eta ez dut hori. Eta horrek guztia egaman ditu, historia ikastea. Eta gauza da, historia ikaste ari naizela, orduan, aukera izatezan, horrelako praktikak eta egiteko aukera izaten ditu, bai arkeologiak, txurrea, bai nuzketak egiten egira, txurre dituzte pasagina da, geniaz geopila da, binena da. Parrandari, parranda batzuk eta gota, gero industru pixean eta horrela, eta artxibora horretzak egin. Zehara, gina, eta nik aprotxatzen ditu dolako zeak, hor txian papel zarroietan azaltzen zen, jende hori buruzko argi bideak egin, saiatzen zen. Igatzen zikuten egin batzen ez, aurren baliz, artxibora, kamino horretan dekotxe, zikertu behar egin, kamino horretan aprotxatzen ditu zartu, eskatu beste hau, zelatorren, eta topatu du, hor itxiak ditu papel horietako hor azaltzitzen pertsona batzuek, hortxe, amazazpigaren tarte hortan, galiziako bezia da bandetara, ontzibiria ziala, nire topatu ditu. Baina nik karreran hori buruzko ezer etzen ez da egiten bat izango zaten historia ikasi dizuna, nire egiteko karrera, nik bosturteko karrera egin du, Donostia egin du, historiako karrera, eta niri guzti etzeten balde zale egitatu
Euskalduna ternuaren ziari, bidetzen egin datu. Elkarren izena, urtean, ez dut dut. Izena behar ez dut dut. Hor nik ikusten dut, gabezi ikaragarri bat bazeola, eta nik nire kontura hasi ditzabaitaren, horretik egin tesila, tesibri bat ez ere, txas igual dutagoa, itxiari uste dikulako kontu honek, eta gero nire dutulako karreran nik ez dut jaso. Horren buruzko argibideik, la revolución del maíz, horrela kultural eta bai, jaso ditu, eta krisitia, gizet, haurako kontuak eta dos asko lauak, baina gai hauei buruzko hiluko aipamenik ez dut jaso. Eta nire eritziz horrago katua, ez? Nire eritziz interpretazio barrotan dago katua. Historia ulertzeko interpretazio barro batzuek dauzkagu eta eman izkikute. Eta kontura du naiz guk ez dakaula gure historia ulertzeko eta adierazteko eta aztertzeko eta interpretatzeko gure marko propioa. Ez da. Eta horren duzik gabezi batzuek sortzen ditu eta gabezi horiek aitatzen ditu. Nire personalian zen izan zian, baina hemen ez dakit, beste bat kolektibo eta beste bat historiaren atal biatu dikizke baikare, daude, historia hautuzi horren haututik kanpo, ez dakit, emakumiak beste kolektibo bat, beretzen berean erabili zutena, emakumeen historiak ez dauka interesik. Hori, ez da behar. Interesa daukana da, historia jakin batek. Beste historia batek ez du interesik. Eta tala da guk jaso ditugu interpretazio martuak, iruditzegu horrela diala, iruditzegu mundua horrela da, baina interpretazio marko batzuek ere gizianak egin zuzen gaina. Emeretzigarren betian ere gizian gaina helburu jakin batzuekin, eta emeretzigarren betian zekan dituzan, gauzen artean, gertatu zuen baikare, estatu nazionalak sortu zela. Nazioa sortu zen, nazio kontzeptu hori sortu zen, eta sortu zian estatuak, nazio bakoitzari zegokion estatuak. Hor sortzen da hori, eta Frantziak eta Espainiak eraikiko dute beste nazio egin dute bezala, hortan dana zian, eta bakoitzak eraikiko dute bere historia nazionala. Historia Nacional de España, egiko dute, eta zein da bere helburua. Bere helburua da, noski, frogatzia nazio hori betidanik. Esentzi batzu daudela, herri bat dagoela esentzi batzu dituna, eta azkenean herri horrek, nazio horrek, egin adala momentu batian, estatu bilakaera hori gauzatzeko kausuak eman. Hori da eraikiko duten historia. Eta noski hori egiteko, historia ditu milaka eta milioika gertakari eta historia paralelo duen guztietatik, aukeratu dituek komunitza eskituenak. Eta komunitza eskituenak gehatuko ja, kanpoa. Ez eskituenak ezatzen, kanpoa. Emakumeen historia etzeko interesatzen, hori, uste ganean bentzigarren mentian, hoigarren mentian, uste estatua virilitateagi, maskulinitateagi lotutago zabala, eta indarra, boteria, hori guztia lotuta dago, gizazen historia, atenetako historia, eta emakumeena ez. Horrek duei balimadaga horretaz, hartu zeuzte Eusko Jaurlaritzak inoen ditu zeak, ondasun izendatenak, hau da, Euskal
ondasun historiko izendapena. Ondasuna, pisa hau ondasun da, eta beste hau ez? Badoi izan da egin da. Kulturatu izazteko da, urdinolak, txiolak, ondasun izendatuta daude. Hau da, izazinean lan egiten zutena, labadekoa, emakumea berritzea potenzian labadekoa, milaka txikitu dira, butaneko dinamikala ez dut Euskal Herrian bat, labadekoak, ez da, ondasun izendatu dira. Igual, ale batean ditzen, orokorrean, urdinolak gintzan bezala, denak babestu ditugu. O bere garaian trikuaren egin eta arrazkin egin gintzan bezala, denak babestu ditugu. Ez da, egon, izendatu izorratiak, labadekoak bat. Horrek ze garantzi daka. Horrek ze garantzi izan du ba historian, ez du garantzi izan. Bueno, kontzeptu horiek, sortu horiek, ebentzen. Noski, garbitzeko lingua gutxietzi, o baztertu. Eta noski, Euskalduna mundu mailan ditugun ekarpena, ekarpena bali badeu, ese pueblo que baila en aquí en los Pirineos, ekarpenik bali badeu, badia, aksidentala. Nahi gabe indakua, ez hildo logiko baten kulturi jo, baizik eta, elkan, beste gure egin zian. Tordan bat, eta bertzen ontzilea, hau xegat ezan, eteiko txibizalea, txibikantzakina, txibizala portu da, eta bazakin arrantzakite, eta idaki, aksidente bat. Hori da Markorok. Eta hor noski Markorok gure historiaren ekarpen nagusia existitzen aksidentalaria, eta beti dia beste helburu edo arrazoi goren batzuen menpeko. Burdingintzak ze garrantzi daka. Garrantzia daka espatak eta eskopetak eta kanibia egiteko balio egiten. Hau da, beste funtzio goren bat dago, horren garrantzia aldarrikatzen da, baina bigarren mailegotan jartzen da. Burdingintza bere kaxa ez da garrantzitsua. Garrantzitsua da zerbait. Hor da, beti jarriko da bigarren mailegotan. Hau da, irakurri zuten liburua raíces, direz egin euskeraz bada. Gu Euskal Herrian da Quinta Quinteta, ez telebistak nola eman zuen, behitzezko dago bate historia eta bar, eta Euskal Herrian da hori liburu batean inarretan da. Liburu hori inarretan da, zezkenean hor oso erki aldarrikatzeko hori idatzizuna, ea idatzizuna da, Quinta Quinte hori horren ondorengoa da, bere aitonaren aitona, izan Quinta Quinte hori, beak intzun ikertekat, berrotuzun jakikean nun arrabatu zuten, Gineako bastarretan arrabatu zuten, eman zuten, ez da izan egizet. Eta beak erdi asko adieraztegun nola esklabu horiek lautxurien menpe dukitzeko mogu nagusienetako bat, eskopetan dukitziaz gain, zahan nahi zuzen, behen historia izakera guztia. Zuek orain ezazte historiako sujetu. Zuek zehazte, objektu bat. Eskola bat objektu bat. Hora, historiako personalitate izaera horiek edut. Zaila zuek, zuzertzea, eskola bat esenia. Utzak dutu bat, arratu baten pareko, zuzertzak azu. Zuek afrikanetzen historia. Zuek afrikanetzen ez zera, zuek zinezten txinua batean zeretzan beltz bat. Gaina mesede bat egin dituan jartzita zara. Pelo egiten hori da ez, eta behar nola egiten deskubrimentua, musulmanak ziala, bere aitona horrek irakurtzen zakila, polar irakurri dutzutelako, eta hori da historia hori guztia, eta hori guztia da nola esterian. Zapalkuntzaren oinarritako bat, eta sujeto historiko izaera hori, bukatzea edo kentzia. Gero, baita ere, historia ikasi dugunok, ikasi dugun baita ere, nola dauden interpretazio eskola desberdinak,
positivista, edo supremacista, analizeko eskola, eta hainbat interpretazio eskola daude, nolabait historiaren arrazoiak ulertarazi nahi dituztena. Eskola marxistak, garri dituen, azkenean ekonomia da historiaren motorra, eta gainontzeko estruktura, kultura, politika, horiek gain egitura, ekonomiaren gain dauden egitura. Hori interpretazioa, beste interpretazioa zuek, beste gauzatzen dizkidute. Baina, interpretazio horiek ez dute inor, bakintalarrian jarri, nik aidatu izkizueten markotik. Ja egitute historia de España, egitute historia de Francia, egitute historia de Inglaterra. Eta hor, paso dituzten eskemaak, ez dira aldatu. Aldatu dira, eskema horren barruan izan dian, gertakarian nondik doratuak, aztertu dituzte, batzuen ekonomian aldetik, beste gizartean aldetik, beste handik, eta gizara emazioa. Zozara emazioa eta orduan, hori da, ez? Baina, marko horiek bilakatuko ia evidente, bilakatuko ia natural. Eta, bueno, ezkere digutegi batea, eta deitzen, ez dute, nola den, historia de España, herriatua, gauza absurdoik, herriaruan España ez da honia, mila da. Historia de España, medieval, eta, bueno, karrera bertan, Historia medieval de España 1, Historia medieval de España 2, Historia moderna de España, horla eman digute baita ere, jakintza, marko horiek, dituko zeizkigu, horrela dira. Labur bilduz, hau guztia labur bilduz. Horrek zelan daki, benak ez ere, Antonio Cano del Castillo, entzungo zenuten, bestiak beste, gure forua esagatu zituna, 1970 hau bera, politikoa zan, hau izan zan, Borboien errestaurazioa gauzatu zuna, ezkerrementia, esan dela hau, orkestra batekin. Eta, monarkia konstituzionalaren aita. Eta, baina beha ofizioz historia dela izan. Ezak ez, formakuntzaz, historia dela izan. Eta, behar idatzi zuen, bere horretik dela bat, ez? Historia nazional horren ere ikutzan izien historia dela bat zuen. Baina, hau izan mangola bai, ja zehatu behingoz, Espainiako historia nazional horrein forma eman duena. Eta noski, bada izo zergatik, batea ari da Estatu nazional horrein forma ematen, paraleloki ere egiko du historia nazionala. Eta, begira, ze esaldi ederra, esaldi euskara, esaldi hau da, el nombre de la rosa pelikula ikusi behar, tola eskolarruak liburu hori erakin bertzara, hori berdina. Esaldi hau eskolarruak hartu behar da. Hau da, benedoz, bete, esaldi horrek benenua delo ez da tripulatzen. Orduan, modesto maestre, más práctico que científico, y antes el capitán aventurero. Hau da, beak elikano nola definitzen. Hau da elikano. Orduan da, horrena, modesto maestre, bigaren baiatu da. Ez gira hitzeiten nahi zea, ez da, mirante bat, errege bat, duke bat, ez da, un modesto maestro. Eta, más práctico que científico, hau da, burdu egan ez eskatu. Euskaldu nahi burdu egan ez eskatu. Euskaldu nahi zertan nahi, zertan dira hona, arrean zatzen. Ez? Eta lan egiten, astu hau zela, hortan dira hona. Zientifikoa logea euskaldu nahi. Ez gira. Guandik duen, diario osko irakurri artikuloa gomentala 3 aste edo, Bergarako Wolframinoa topatu zuenan inguruan, ez dakit,
zientzialari topaketak duen Donostian, zientziaren inguruko topaketak. Eta, horako fisiko, fisiko tomatu bat, jarrutzen esaten, goratzen jarrutzen nola, Bergara, Manuela bere urte, nola, seminarioa, familioa, eta hori da nagotasun, baina gero urrengo esaten gintzen. Baina hori izan zen, kasualidad. Ze aurretik eta ondoren eki esan datu herrian ez da garapen zientifiko handi izan inoiz. Izan gara praktikoz, espezifikoz. Hora, guria ez da gure edoetak ematia eta gauza estrategia egitea eta gauzak asmatzia eta aurrera behitzia eta guria da, txarun partu da txipirita. Eta horra dira gaurera bezunen ikatu, Ibaki, praktikoa ez, iaiatua ez. Euskalduna ez, auskorra ez, arrenti altzatzen eta iaiatua ez. Praktika jarri zuen, eta hori, ian ez ekamitan, haintzen euskaldun bat edo izaitu du markatu. Euskalduna ez, euskalduna ez, euskaldunak hori horreki, ondo haintu diotenen, horren dituzte gauza gona, beste gainduta, ez? Berak, izan dira abenturen batzu, guztio. Baina, garen duerdizkia gero, beste batek izan da, ez? Hordan, uste zute, izaldea da solagarrik, da horako iburu bat, da, oia nahi ez jarriko duke hola, Andriak itxetik jatuko diak, baina, oso, ez dira. Eta, labur bilduz, hori da. Tanik, nire gure galetzen lagun benetan zer daki gure historiai buruz eta munduak zer daki. Eta baina pixaia, baina nola korsari zindatu dituzte, baina pixaia txorik iztatu nintzen. Eta pixaia dola, gure aldera, gure aldera. Eta niretzako mundu bila horretan oso garbi gelditzea bi gauza, batean gu, deu, ez dakigula. Ze ekarpen nizkile hori. Bai, ez dakizkiu. Ez gara konsiente, eta lehen hori datu zuek, ez? Amazizpigarren mendian, hotxe gara, kriston debate ekonomikoan etorri honentzat. Por cierto, Cano del Castelloren lanetakoa da la decadencia española. Agárrate. Orduan, etorri gutzan horlago debate bat, bai zer garria etorri zan debatia. Claro, nola erregia ganor galaxian, haintzen zabena, Carlos Bigarrena, oso natuala etzian jendia. Orduan, nola, politikotik desastre bazar, azpilean daunaren pentsatu egin zuen, erregia desastre bali nola pentsatu egin zuen, basatetarra izango ganez, bakosia pentzen. Hori da, logika hori, ez? Orduan, eta adibidez hor esaten ziguten, nola amazazpigarren mendian, iaultza bat gertatu zala Euskal Herria, nola hartua Ameriketakian nola iritsi izan, eta orduan ekonomia nekazaldu nintzala, eta hartuari esker, lehen merkataritzari esker eta egiten editunan lortu bendu egitea, hori bertako diagnostiak ezitzia, legeia, eta hori iraultza bezala aitatzen zuen. Baina, evidentio ez dut nire hori ez dakit. Iraultza bat izan zala, erdian adibidez, Mediterraneo eta Europa iparraldeko navigazioaren eguneko laro gehiatik gora, laro gehiatamar, Euskaldunek bere ganatzea. Hori ez dira dutzen. Hartua Ameriketatik ikartzea jende jaten bat bai. Baina, eguneko laro gehi munduan da betzaten itxasontzi hori, munduan, Europako mundu hortan, da betzaten onziren laro gehi Euskaldunak izatea, hori ez dira dutzen. Eta, ez da iraultza bat, kastaineta. Kastaineta entzun dezute inoiz. Entzun dezute mutrikuar bat. Mutrikuar ontzidure bat, amazkigarren dekuka eratua, honek. Ez hor zientzia gure herrian,
Amazkigarren mendia ez dut, hartua jaten fantazian garaikoa, urbiloan aditxita, hartua eganean jateko, sortzea beste abenturero-etako bat, kasualitatez sortutako txigizaleetako bat, eta haren diseinatzen ditu munduko itxasuntzik aurreratuenak eta inglesak, holandesak, frantzesak denek hartuko dituzte bere diseinuak beren ontziteria iraulitzeko. Irauli. Eta hori, nik ziurno bere irakasle batek galdetu garen joan, karrerako irakasle batek, zita Antonio Gaztañeta zuen zuen zuen. Normala, bezala. Eta Antonio Gaztañeta. Zita, favorez. Hori, favorez. Batetik hori, eta besterik agoski, esaten egin zen bezala, gure ekarpentxo horiek, kasualitatez itako ekarpen horiek, kasualitatez dira munduko historian, erain hori izan bali badute, Bristolen, Inglaterrako portu nagusienetako bat, 1850 aurrea, Bristolera, Europa hegoaldetik zetozen itxasuntziren eguneko laro gehitamar Euskaldunak balin badira. Eta Europako hegoaldiakin merkataritzen jarruteak esan nahi du Asiatik datozen espezie, oso guztiak eta eraman zituztenak Inglaterra zentzia, baina itxasuntziak. Hori espalimada erain bat munduko historian adar zertan. Nunbait hori ez da. Amosgarren mendik buruzak izu, Gaboa tarra eta oinaztarra. Nei hori dira, punto. Hemen gabiltzak. Capa y espada. Historia de capa y espada, eta bitartian, resulta que hemengo itxasontzilean, ziala, Inglaterrara, uneko lano eta esatia da, akatu, Euskaldunak ez dian ariak kasualitatez, beste ontzin bat iritsi. Hala, hori ariak kasualitatez ontziteak. Uneko lano eta esatia da, danak, merkataritza guztiaren jabetza edo garraioa binetik, Euskaldun itxasuntzileak zuten berekai. Hori ez da garantzitua. Garantzitua da, gogoatara edo destara elkarritzen dituzizia. Hori da garantzitua. Hori da, niretzako mundu biaren esanen nagusiak hori dira, gu beste. Hori historiari buruz, jakin beharko dituena, eta munduak inglesak asko, izateko gure asko, bat ditela nire historiaz, baina ikusi ez zuen, oso hundik, arlo batzutan benekin, atal batzutan benekin. Hori, espari baute gulertzen, zer datik zian euskalduna jute zianak, eski erabiltza, bere interpretazioa. Eta esan bezala, hemen diskusioa gehogia, elektrano beroia da, bilagoa da, eta baina da, kulturak berdean Marko Berdinian interpretatutako bi ikuspegi. Azkenia, historia nazional espainolak zer esatzu. Elcano, héroe nacional. Elcano ha contribuido a la construcción nacional de España, no deja parte, hori bai, baina bezenak induta, Bigarren mailan ikusi zuen, tu maestre antes que capitán dela hori guztia. Baina, Elcano da héroe nazional bat. Eta batzuetako arrazitzen eta ABC eta irakur behitu zera ABC eta atarian guzaketa, azken da hontan, eta bakizu eta iran etortzea militarrak, eta lehen barko egin, eta bar, héroe nazional. Eta horren aurkalako baitare, beste ikuspegi bat, hori guztia, Elcano dala, kolaboratzaile bat, imperialismo espainola indako sarraski hori guztiaren eta inikera, genocidio eta tabar hori guztiaren, partaide dala, Elcano da, gure historiatik, bota, gure botuetu baina beste, ikuspegi berdina da. Ez dut dudan jartzen, zein izan da Elcano papela. Elcano papela zein izan da, servir lealmente al imperio español. Batzuentzako hori agarria da, beste batzuentzako hori da gaitzesteko kultura. Baina, interpretazio berdina.
Hora dago, nire iritziz, arazoa. Nola, guk iztakan gure interpretazio marko propioei, gabiltza, beste batzuk ere egitako eskema horietan, nola bai gure pertsonaiak eta gure gertakariak hotxe, aldan neurrian sartu nahian, eta sartu ezin dira. Alde berrian gari izan. Eta hori, jakizean, laburtze aldea ikusi zuten elkarren asunto hori, etzala kasualitate bat izan, etzala, bestik etzagaut, jarri beharko, eta datotxo batzuek eta eskizuen, lau puntu harin horrazko ditut, ontzia, espedizio hortaz bakarrik jarri nuen, ez gehiago taskarriko, espedizio, munduari itzuli eman zen espedizio hortaz. Ontzia, bostontzizia, bostontzitatik iru, euskal duna. Hortaz kasuek. Eta ze iru, ze iru, ondatu etzen irurak, kasualki. Mundu itzuli eman zilona, kasualki. Hortaz kasuek. San Antonio txan dut dago, ez itzuli intzalago. Ezertatu itzule, eta balioetzan dut dago. Bere funtzionek frogatu zu bere iteko. Victorian, noski, eta premia ontzilea, Victoria egin batean, bolubetan iritsi izan bakarra, izan zan, bi ontzileak, bolubetan aino iritsi izan, saiatu zian handikan berriz pasitikoan barrena itzultzen, kriston itxasaldi batek barrankako gaztetua txikitu ziren gara eta dut ondoa jur, berriz ere bolubetara itzuli zian, eta bagizue nola dundatu zitu bere gunak, ontzionek, azkenean portuguese garrapatu zuten eta desmontatu ditzuten gaztetu bat ere egitzeko. Eta, hola, esan dide, hortaz egiten, oso ontzi bereziak, oso ontzi egokiak. Eta hori nola egiten dizkizuet, aurrera batzuek, datu batzuek, horna dizkizuet, nola Euskal ontziteria, hortxe, erdiano horretan, gailurrean egongo da Europako mende batez. Eta ez, erdianoa gara, bezik eta gero, amazkiaren egian, Pierre eta Ubet Xori, frantzesa, zenar emaztiak, anales eta eskolako historialari haupiatako batzuek zian, eta historia kuantitatibistaren jarraitzale zutzuak, eta hori egitu ditzatu zian, jotek zimatu zituen Zubideako Indietako artxikoan, eta zehatu zituen, bildu zituen Sevillako monopolio hortan, Sevillako kontratazio etxearen agintza hortan, Amerikara jun eta etorri intzuten, Indietako itxasbide hortan karrera gehindia sortan parte hartu zuten, itxasontzi guztik ez zerrenda bat dira zuen. Eta emaitza horra, amazkiraren endian, Sevillako monopoliotik, unetorrean egizian, ontzilen $1 Euskal Herrian ere egin dago. Bueno, beste kasualitatea. Gure historia kasualitatea dira. Espedizioaren antolatzaile izan zen, esan dugu monopolio hori bere eskutan zaukan, erakunde hori. Sevillako kontratazio etxea, Kasare Kontratazio de Sevilla. Hori sortu zen, hasiera, oso hasiera sortu zen, eta sortu zen gaina oso gatazka momentu jakin batian. Zer gertatzean, Kristobal Kolone badakizute, bere aurkikuntza egiten du ozeanos beste aldea, eta behar erakunteako erregiekin horrelako hitzarmen bat sinatu duzu. Eta hitzarmen horren arabera, behar izinatzen zuten ozeanoko almirante, eta itxasoz beste aldera topatu zuten lurralde horietako buruzaki. Eta erregia konturatu zen, kantzion pastela oso nik bezala. Iban horrei dana horren eskura horralde, bize etegia dago nik emendiga, dana elkarro da bere zenian da ondoregoen, eta beste jaureri egitezian bezala, dutado Medina Sidonia, Medina Sidoniako undasun eta errenta guztia, zelbi bat esku. Hori gertatu behar du. Horran horretazela sortuko da, eta azkenean, badakizuek, kolonunek makaldu diko postua, koloneri
kendu egingo diote, eta hor, momentu hortan, ostras, nola kudatu behar dugu. Horregian zegoen oso hori, esan jaun baten bitartez kudeatzea, hori izan erdiak oso nintzen, konkistatzen zuten lurraldea, arabiarak bilatzen zituzten, Andaluzian bilatzen zuten, lurralde hauan eskuratu dugu. Ni gauna kuratuko, Badauka lagun bat, izendatuko dut Duke, Konde edo Marquez, jarriko lurralde honen buru, beak ditu behantzako errentak, eta erregiaren dagozkionak, bai. Hori izan, feudalismoaren antolaketa, bai. Kolonen nahi hori izan, hemen ere feudu bat. Unartzen zaitu, bere errege bezala eta bat, baina hemen dik izan hori izan. Hor badago gatazka haundi bat, eta gatazka haundi bat dago batez ere gainea, hor, Andaluziko portu nagusienetan, Sevilla, Lujarek, Agizen eta bat, hor, dabiltzan, itxasgizor eta utzien, haundi bat, batez ere euskalduna eta gazteletak. Eta hori egin oso izan interesatzen den, kristoal kolonizatiamen jaun. Eta interesatzen. Ordan, hori interesen arabera sortu zuten Casa de Contratación. Casa de Contratación egan zuen monopolioa. Casa de Contratación da, gaur eguneko hizkuntzan, esango dute da, erakunde publiko bat, da, errege, errepide da, bide publikoa, erakunde publiko bat, publikoki kudeatuko duna hemendik aurrea, zer. Ameriketako guztiak eta. Ameriketako guztiak eta ez du jaun batek. Bere eskubizako, baizik eta koroak guztiatuko du erakunde horren. Eta erakunde horren antolaketa hori erabat bat zetorren hor zebiltzan merkatari eta jabe eta hori. Konturatu zein ez da izataz, itzeiten egia, basan beste erakunde bat, baitare, ze garantzia da bat, ze garantzia horrek. Bueno, bastak egiten duzte. Kadizeko Euskal Pilotuen Eskola. Colegio de Pilotos Vizcaínos de Cádiz. Bere araudia, 1500 urtean, erregearen katolikoek berretze zuten. Eta araudi horrek dio bestiak beste dio. Estretxo, Gibraltarko estretxotik, Atlantikotik Mediterraneora, edo Mediterraneotik Atlantikora, batetik bestea, pasagar duten itxasontzi guztiek, derrigorrez, eskola honetako kide den pilotu bat kontratatu behar duten. Konturetzat esaten digan, derrigorrez. Baldator itxasontzi ingles bat Genovara, espezie dira. Itxaso batetik bestera pasatzeako eskola hontako pilotu bat kontratatu behar du. Eta ikuste zuten, nik euskal jarraiek, gaztelean da Vizcaínos, euskal esan nahi duka. Vizcaínos dira bizkaitarrak, Vizcaínos dira euskala Vizcaíno. Euskara zentzik dutena, euskal pilotuen eskola. Bueno, ikusten duzute, hor, zer indarra zeukaten hemengo interesek hango itxaskoltuen antolaketan eta kudeaketan. Eta, bueno, hau bera, erakunde hau bera, sortuko duna, da, Sancho Ortiz de Matieso, behar izatez, Menako, Burgosko, Mena, Ganian jaiua, Mena aran hori oso alanetara, hortxe karterreki egin eta gugan dago. Ordunia eta hortxe dago, gugan. Bere garaian, Bizkainia zuen, hau da, naiz eta ez egon Bizkaiko erakunde politikoen barne bere legetik esan Bizkaiko forua. Gaztela zan, baina Bizkaiko forua zeukan. Bueno, hor, jariotzen da Sancho Ortiz de Matieso, eta jatorriz bere leinua, bere txia, jatorriz Karrantzak. Enkartzen. Bueno,
hau Sevillako katedraleko kanoniko kanpo bat zen, eta horren esku jarri zuten hain zuzen, pastel hori antolatzeko enkargua. Hau da, kolorei kendu dio indar hori, eta hau pastela horra kudeatu behar dugu. Hau da, bere ideia izangoa etxe hori sortzea. Behan, proposatuko du, eta berak sortuko du, Sevillako kontratazio etxea. Eta ikusten dezute, kontratazio etxeko postu nagusiak hiru postu zian buruak. Tesoreroa, hiru ordailo bat antolatzen zana, kontularia eta faktoria. Hiru agintari zian, gero beste postu bide bazian, baina hiru zein zeuden postu ditan. Sorrera ez dozte ikuski Matientzko eta gero Otxandian, bere ordezkaketu da, Otxandian. Kontulari lehendabizik ez bat egontza, baina beri alan bila guztun da zazpikian, jarriko da Askoitiar bat, Juan López de Recalde, eta hor bila guztun da hogeita bilan, bai, orduan gaur eguneko balaketak eta ordale bazetan, horrelako kontuak, bai, harrapatu zuten zerbaitetan, eta postu dinan kendu ditzuten, da horren biztan agusitan eta bat, baina azkenean berez lortu zu, berez ere, lehenko lanpostu da, bidan izaten, orduan horrak azutek, eta faktore, Otxoalaren izazara, dira guztu da behatzi eskeustik, hau izatez ordiziarra. Eta hau izango da gainea, izazarra izango da, erakunde horren araudia sortuko. Erakundearen araudia, Matienzo behitzu sortu, erakunde hori sortu zuen, eta izango da bai martxan, baina oso urte gutxilean, sortuta 6 urtetara, ikusi zuten, araudia bat dugu. Etxe horren egitea legiotan bideagoa esan, orduan, hemen zerbait, araudia bat dugu, ordenantza bat dugu. Orduan, hori idatziko duna, izan zen, izazan. Beste nazkoa, da. Tresnatu, hau, tresnatu da, besteleazko armar, espedizioa armatu edo, tresnaz hornitu. Tresnaketa, espedizioaren tresnaketa dituten Bilbo. Naiz eta Sevillatik itxasoratu zian eta abar, itxasontzi horietan behar zituzten traste guztia, armak, lanabesak, itxasontzia gortzeko, eta dentako lanabesak eman zituzten. Burdik ditzakuak, nekazak ditzakuak, arrantzako aparailu pila bat eman zituzten, hori denak, hemen Euskal Herrien guztuak, Euskal Herrien guztutako gauzak, eta denak Bilbon zatu zituzten, bateratu zituzten, eta Bilboan bidali zituzten Sevillara. Eta hortan jarduntzara, ikusten, tresnak eta lan hortan jarduntzara, horra zuen, lekitxar bat, Nikolas Ibanez derakieta, bea, izatez, zan, itxasarmadako eta kontratazio etxeko hornitzalea. Proveedor de la armada, existiona ganeratako dokumentuetan. Etzan erosei etxetakoa, bere anaia, hain zuzen, Inigo Jimenez Arkieta, Bizkaiako armadaren sortzaile, bere anaia hori militarra zen. Eta izan zen, militarra, merkatarik, korsario, eta denetari iten zutela, eta hau ezan gutxillo, baina ikusi zuten, gauza behar daukaten eragina. Bizkaiko armada hori izango da, igualtizioa historiatu dugu, baina gauza gordo hori da, Espainiako armadaren azilea. Horren, ondoren izango da, la armada espainola. Horrek mundu ere egin espalin batu izan, ez dakit, inglesen dutetu zaigun, armada garantezilea, eta konto hori guztia, horrek guztiaren sorburua da lekitxeko tipoak. Eta bere ganatea, izan bezala da armada horren ordintzailea eta
hornituko ditu, baina eta beste horien artean, adibidez, beste horniketa trascendental bat, berak egingo duna, besteak beste, jarri zuten hemen jarritutan dago ikutu zuten, gure histori partikular legitik egotan Bilboko historiotxo honek zera egiten ditu nazioarteko historia. Carlos aurreneko Habsburgoko errege hori, Gaztelan jarri zuten errege hori, zuten gero Alemaniko emperadore izendatu zutela, botuak eta izendatu zuten, eta koroatua izaten atuteko antolatu zen armada hori, antolatu zuen honek, zartietak, besteak beste. Beste kasu egiten. Eta, ja bukatzea protagonistak elkarren guztizu ez bezarraitatuko, jakiko zuelako, baina jarri zizuen, barra zizuen, elkarren hori batea munduari itzulia eman zidioten munduari itzulia emateako zutena. Batetik handa dago, Juanes Acurio, hau kontramaixoa, Bermiotarra, eta hau, elkan hori ikanoa okera ezan Victoria itxasoratu, beste gutzilatean, Concepción itxasoratu zen, eta hau Acurio ere. Horrek bide ikustila, elkan hori bate egitzul, eta elkan hori ginen artean konfiantzazko harremanak zituzten. Eta hasita bukatu, bakarrik ingo dute abek, bidaia. Gero, ditu Juan de Arratia eta Juan de Zubileta, Txalpa Mutelia bat, Rumentek izaiona gazteleraz, txotxua baita ere diziogu, eta Juan de Zubileta magia. Unen mutikuzkoa bat, ja ustuta dagoan jaio, niretzien txesotan ustuta. Azia mutikuzkoa bestiak egin zituzten, dosa egitea eman zituzten. Horiek, izango dira, Victorian, elkan hori batea itxiko dianak, eta bestiak Pedro de Tolosarra eta Pedro Txingruza, baitare zean, txerkomutia, hauek baitare munduaren itzulia bukatu zuten, baino hilabete hartzuen berantu xio. Bagizte, itzulik buru hortan datozela, hor Cabo Verdeko uartetan geldialdi bat biak izan duten janari erostea, eta Cabo Verde portuguesa zeduen, eta orduan, izintzuten izan dut izetuzten, orduan, egia da, gezurra esan da, kontzilien zamatzen egia da, ez dakit nola, konturatu zian portugueso dela, ez duen bizia da, eta ekialde horrenetik, izentu zen, ez, Ameriketatik behar esan ziren bezala. Eta orduan, ale horrean zabeztenak harrapatu dituzten amairu bat lau. Amairu lau ginen artean, daudekian, Pedro de Tolosa, eta Pedro Txingruza, gero, hilabete batzuen berantu dago ja, nire zituztena Portugal digan, eta guztik, baitare munduari itzulia amaitu zuten. Eta hor, gero zuen, eskut, gauzatxo hartu izan zizuen, eta guatxe dukera, izantzeko, eta zuen eskut. Bila esker pasitzen da zuen. Zan praktikaren egiteko da batxik, bera. Bai, esan dezu korsario egin zaituztela hori, eta hori zer da, edo esperiduko ikusten dut. Bueno, hori da pixia pailazo bete, bai, hor, iparaldeko erakunde bat da, antolatzen dituztean erakusketak, etxeskorik ezer ikusia horretenak, eta bat, albaulakin bat dute harremanak, eta horrelago karla bat eta bat dut. Eta hauegia oso floresaliak eta oso bat dute foro bat, eta bazten dute, eta bat, eta gero, pixka dori izaten dira janari inguruko kofradia hauen, ez? Arduaren kofradia, eta pixka horako antzeko rollo bat da, hauen okarta, ben kapa horiekin, kontrolekin, bueno, hoxe.
Itsasoko kultura hau aipatu izan duzuna 17. mendean, noiz arte iraun du kultura hori itsasoak egiten, itsasontziek egiten duela? Bagitu, ni uste itsasoek bizkarren baten hasi ginen gure herrian, batez ere, hemezortzigarren mende bukaera ez. Eta horre bada, lotura bat baita ere, gure herrian gertatu beste aldaketa hori bat, eta industrializazio prozesu, ez? Oda, bat, gestionariak dinamikiak bestiak gogatzen. Kasualitatea, kasualitatea den. Hemeretzigarren mendean, pixana, daltzen. Ez da bateko galera izan. Guain, urte batzuek ditugu ezagutu dugu. Adibidez, arrantza, Pasaia galdera izan zen. Urte batzuek ditugu logenen, ez? Osea, arrantzako paseko, Bilboko merkataritza fruta hori, eta hori ezagutu da muy industrializatua, baina itxira, ez? Ezagutu dugu. Baina, egia da, aldean, eta gizartean orokorrean lehen osun eraginean, bai hemeretzigarren mendean datu. Zergatik, nahiz eta arrantza eta godiran menderotan eta arrantzi ditu izango da, eta bai ikusiko da kostako kultura izan. Ordizilen zera egitzak arrantzak. Izango zuen guzti ez. Baina, uste zen, beteiko kontu bat, o berdino kontu bat, ez? Gara egutan, berriz, maziki, estrukturaren menderotan, benekin, Kantabria isurialdeko herrialdetako ekonomiaren ardatzen dago segitzazu. Guztitia, ekonomiaren antolaketan guztitia, horren arabera antolaketazio. Gordekintza, eta baitatzero ez, adibide bat zera. Gordekintzaren, adibidez, mea horrenik eta guztitia itxasotzen. Gordinaren bernaturatziaren kopura hundikiena itxasotzen bideratzen. Bai, penisula barrean ere bideratzen zala, kopuru zutiena itxasotzen. Hau da, itxasora zuzendutako industria bat. Eta itxasora zuzendutako gizarte bat. Basaketako gizartea, gizartuak eta hori hausiko da meretzen. Ez da batako izan. Hori da, emaitza bat, lanketa bat baten,
harreman baten emaitza bat da, eta akordio batzuen emaitza bat da, marko interpretatiboa bere egitzia. Baina garbi dago da, hortian kanpo lan egiten. Eta, bueno, badaude ez ere, ikerlanak gure dokumentuetan oinarrituak ikerlanak, deneko hamarkadetan, hainbat ikerlan eta publikazio, eskuta forma dut. Segunda lan egin dut, zera politia, aldaketa politia, eta hori, beste ikuspegi batetik, aldaketatzen azte. Hori da, adiez, datu hori jarri dizuetenak, historiako datu hori, eta beste baina euskal historia da dira. Inglaterrako, bertako, Txain eta hor badaude ikerlari, ikertzen nahi diana, edo Sevillan bare esatik dut, gitarra, eta hor daude maitza horiek, baina zer gertatzen zailo jende horrei. Jende horrei gertatzen zailo nadateak, atzerretik itentutik ikerketa hori. Eta, behar, eskuratzen dituzten emaitza horiek, gero, nolabait, gustatu behar esaten dituzte gure realitatearekin. Edo guk, ala esaten diogun realitatea horrekin, edo marko horrekin. Eta horra, gatazka ez. Adibidea, badago ikerlari dituzte kanadiara dela, nio da, frantziar kanadia Quebeceko, bere kulturalki frantziara da. Horietu ziren da. Horregaz gertatu du arrantza, euskal arrantza termina, eta baina berak ikertu du, berantzeko euskal magia, euskal frantzesak ditzen egiten hori iparalde, hori egin euskal magia. Bestia, hemen horrena, gara espainoa, hori ez du, ez dira siquiera euskal aurretik jarri egiten, ez gara euskal espainoa edo bask espainol, ez? Espainoa. Eta horren oso kurioso da beak ikerketa egiten du, eta konturatzen da, nola, Lapordiko arrantza ontzikeriaren zebiltzan marinelen iruren bat, irutik bat, behar esaten du Espainioa azal. Hiru marineletatik bi Laputarrazian, Euskaldunak, iparralduneko batxinagatara, zuretara, bere Laputarra. Eta gero, hirugarrena, beste eren hori, horiek Espainiola gondentzien. Kapitalai buruz ere hitz egiten duenean, hori ditzen porzentaiaz, negoza behar. Josan, eguneko berra bai, Espainian dikzeturren kapitala zen. Gutu, hor bukatzen du bere ekarpen. Zu behitzen aztezea, Sirian Espainiol horiek, Siria Espainiol horiek. Espainiol horieria, bizkaitarra eta Gipuzkoarra. Eta batez ere Gipuzkoarra. Gertzen zen egiten zen, datuak hor daude, ez? Zene, buketatu daude, argitara eman daude. Faltazkik, nola esatea, zuzio jauna, arkatu duzu, historiaren arpegi bat bakarri ulertu ezu. Zezu, haizea, ulertu nahian zabiltza, ez? Zer gakiran euskaldunek zuten garrantzi hori ternuago arrantzategitan, ez? Eta errealitatearen eren bat espainol hitza jarri eta hor eskutatu duzu. Hau da, etzian Galiziarra, etzian Andaluziarra, ez? Zian, euskalduna zian. Horrekin ez nahi niorri lortzen du alegatu nazionalista bat egiten izela. Zela ez alegatu nazionalista bat egiten nahi,
esaten egin izena da, gatazkak zaren egunia, Frantzia, Holandakin gerrantzion egunia, bakizu ez egite zituen itxasontzi horiek, hartu eta paseienek jarri. Zergatik anegatzen zituen paseia? Eske, kapitala itxasontzi horietan sartuago kapitalaren eguneko 40 joakonostiara zan, o erretiko zan. Beak ere itxasontzi horien jabezean, odakoa, nik ere itxasontzi horien jarri dut. O alderantziz, Espainia gerran dagoela Inglaterraren ez dakizek, bandera frantzese gerra bat jarri, eta aurrean. Gauza ere ez baitu gulertzen. Ez badu gulertzen, hor, dagoela, noski, hori da ahalbidetzen una zer da. Hori da ahalbidetzen una da, noski, harreman ekonomiko, kultural, sozial, familia arteko, komunitate, harreman da. Turtzionek hori dara esaten du, hau, bestalde hau da, Espainia. Espainiako Banco Exterior de Inversión, hola, zorbetzen bazan bezala, bueno, fraktiko flotan diru esartu dut, dakitu. Osa, hola, zerbait izango bali bezala. Hau da, errealitate hori ez du estatzen. Baina, konturatu berdu, esan bertzaleo, Turtzioa zu ez da konturatu zure interpretazio hori hankamuz. Zu, nahi bali maituzu Lapurdiko arrantzartegiak aztertu, berri horrean, begiatu gara daukazu, Gipuzkoara eta Bizkaira baita ere. Ez Lapurdira bakarrik. Hortan, pixkat hori da, hor daude, hor daude da. Bai hemen eta bai kanpo egin dagoa. Baina daude, nola esan nahi zure, kaltzadone batez bezala, utzi batean sartuta, eta sartu berdenak karratu da, utzila buro bilet, hortxe. Pixar hori da. Eta nik hori da falta botatzetena, eta hortik handi uste lanketa hortik handi uste. Berra da, hortikan jo berra da, nola gai hori guztia egiten jarreteko, eta esatez zure, ez da niretzako ez da aldarrikapen nazionalista bat, niretzako izan diteke, bere erabidea politikoa egin nahi bali bada, niretzako da, ostras, realitate hori zeu niretzen dugu horrela, horretaz. Oso gutxi, beste kontuek, niretzen ezbaitu da kontu hori izan. Bueno, nik ez dut hartu nahi gure hori zara baina, bueno, ez dut batzen, honik ere dututen ikasi nuen, eta galdera da, pixkat, hezkuntzarekin, Euskal Herriko Unibertsitat, nik ulertzaten, Gasteizen egin dezula doktorantza, ikertzak idaztea, bertako irakaslea ere bai? Ez. Nik, zorionak, gustatu nintzen dake zu bezalako bat, gure institutotan egotea, historiako mintegian nolabait ere, buelta bat emateko, porque gaur egun, bigarren batxilergoan, Espainiko historia baten da, eta igual ez dago hain urruti, UPPG ematen genuenak, orduan, zer gertatzen ari zaigu, gure, falta zaigu, de hecho, esan didate, Euskal Herriko Unibertsitatean historia erdi, UPPG itxizan historiako, eta Euskal Herriko Unibertsitatean historiako alderdi hori ere. Ez dakit zer bazio dago, horrekin, Hemen daukagu Heziberri, dala Madrideko kopia bat, eta hor gaude. Saiatu izatea, aukerako bat Euskal Herriko historia baten ezin da gaur egun, gure zentro publikoetan, ez dakit, reflexioa. Bai, gaurera, unibertsitatean bertan ere dagoen errealitatea da, eta geotakitio pixat argitalpenak eta pixat dentuz, ze argitalpen ateratzen dira, ikusten nahi dute, geotakitio EHU ateratzen ditu Ikerlanen geografia markua da EAE. Hau da, autonomia elkargoa. Eta badaude, EAE-ko erdianoko historia barkatu. Erdianon esaten nahi bali magea, Espainia etzeola erdianoan EAE noa egozan ba. Bueno, eskema hori eta nire eritziz euskal historia ez dago
Edo, Nintzeko euskal historia ez da bakarrikan EAE-ko historia. Eta ez da bakarrikan Nafarroko historia o iparraldeko historia. Bristolko datu hori izan dizutena hori, euskal historia da o ez da? Zer da hori? Ez? Behin ditze zait, gabiltzala eskema horiek, interpretazio marko horiek, ber sortzen, o berrera hiltzen, debezu geografikoki aldatu ditugu, zazpi provintzia, hiru, bat, Espainia, Frantzia, ditugu goza, baina azkenean, ez alda eskema da berdina, ez alda gabiltza errore berdinak errepikatzen, eta gauzuk esan duzuna, hor da horrez. Soluzioarik ez da gitzen da, eta ez da gaina erakundetatik sortuko da. Zerbaitan, azkenean erakundia, esan bezala erakundia egiteguena bere burua justifikatu. Eta Espainia bere burua justifikatuko historia espainola, historia nazionala sortu zuen bezala, guen EAE, bere historia hori justifikatu nahiko du, bere burua, eta orduan EAE-ko historia horiek sortuko dira. Ez? Baina, unibertsitateak ez da EAE-ko derrigortasun hori, batxileratuko kurrikulunak izan zela, eta hain induna izan gabe, nik aldarrikatu nahi dut baita ere, badaudela beste historia egile batzuk, bai Nafarroko Unibertsitatean publikoak, Madariaga bezalakoak, edo Josoa Irrezuna bezalakoak, Roldan Jimenez bezalakoak, Euskal Herriaren ikuspegi globala norberaren hartu da. Hori. Ez da erakunde, ez da ikusten hori erakundiak egin duten. Eta hori, historia garen egin duten. Eta etorretzen, nik uste etorretzen, pero bai,